Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Aprobetxatu zeure aukera eta jantzi zaitez denboraldia amaitu arte. Eguerdion, atletik zale, eguerdion, futbol zale, atletiken azken lansaioa, asteko azken lansaioa astera doa lezaman, gaurkoan ateak itxita izango da, eta hortxe ikusten ditu lehenengo jokalariak dagoeneko berdegunea zapaltzen, baloiarekin ariketak egiten, Mikel San Jose eta Unai Simon, besteak beste, balena ariketa horiek egiten, behin lanean gogorre hasi aurretik, Unai Simonek benetan ondo ekin zion denboraldiari, baina gerora entrenatzaileek Iago Herrerinen aldeko apustua egin dute eta ordutik ona bere aukeraren zain dago. Hortxe ikusten duzue, Lezamaren irudia, benetan irudi ikusgarria asko hasi delako azken urteotan atletiken astegia eta Mikel San Jose. Barritasuna izan daiteke hasierako 11koan, izan ere azken partian Dani Garziak min hartu zuen, seguruenik agur esan dio denboraldiari eta bere lekua betetzeko aukera gehien duen futbolaria. Mikel San Jose bera da esandakoa, lehenengo beroketa ariketak egiten atletik, bihar aurkari benetan gaitza izango du talde zurigorriak Real Madriden kontra jokatuko du Santiago Bernabeun, denek dakite zein gaitza den Real Madriden kontra Santiago Bernabeun jokatzea eta zer esanik ez punturen bat eskuratzea, azken garaipena duela 14 denboraldi lortu zuen talde zurigorriak, orduan Andoni Iraola eta Asier del Horno izan ziren goleatzaileak eta ordutik ona taldeak goitik bera aldatu da eta gaur egun elastiko zurigorria janzten duten futbolarien artean seguruenik, elastiko zurigorriarekin behintzat garaipena eskuratu duenik ez da egongo hortxe jokalariak apurka euren lekuak hartzen, Mikel Rico eta Markel Zuzaeta kapitainak biak alabiak, azken jardunaletan protagonismo gutxi agorekin, baina umore honean eta lanerako gertu, benetan jokalari profesionalak direlako gaurkoan eguraldi ona egiten du Lezaman, lansaioa gogotsu egiteko benetan baldintza onak dira, baina ikusi duzu, Mikel Rico betiko moduan manga laburrarekin eta honek eguraldi ona egin, eguraldi txarra egin beti sekulako gaitasuna erakusten du lanerako eta hortxe gaurkoan ere manga motzarekin. Aitor Hiru, atezeinen entrenatzailea ere, bere lekua hartzeko gertu, Iñaki Williams azken jardunalditan benetan eraginkor, ate aurrean lan bikaina egiten ari da erdiko aurrelari moduan eta bera izan da protagonista nagusietako bat. Geray Alvarez eta Unai López ere bai, batak protagonismo gehiago denboraldi hasieran, bestea sekulako denboraldia egiten ari da Iñigo Martinezekin batera erdiko atzelari postuan. Hortxe, talde guztia dagoeneko gertu lanean hasteko, noiz Gaizka Garitanok eta bere laguntzaileek lehen aginduak eman. Gogoratu, min hartutakoak ere makinatxo bat dituela talde zurigorriak eta biharko, ez duela jokalari asko errekuperatzeko aukerarik izango Gaizka Garitanok aurrez, orain ikusten ditugun lagunak lanean hasi aurretik, Ander Kapa ikusi dugu bere kabuz
lanean, honentzako iaia denboraldia amaitu da, eta orain lehenengo beroketa ariketak apurka intentsitate gutxirekin, baina lehenengo ariketak agindu ditu Uribarren prestatzaile fitxikoak, bien bitartean Gaizka Garitano eta Patxi Ferreira adi ari dira jarraitzen bere jokalariak egiten ari diren lana eta esandakoa benetan bolada bikainean dago talde zurigorria. Azken 5 partietatik 4 irabazi ditu, 7. postuan dago, gogoratu abenduan jaitsierako postuan zegoela eta benetan itxuraldatuta lan bikaina egiten Gaizka Garitano eta bere lantaldea Europa begira jarrita gozea erakutziz eta bihar beste aurrera pauso bat ematen duten. Horretarako garrantzia handia izango du atean jartzen denak, horre Unai Simon ikusten du beroketa ariketak egiten eta batek jokatu edo besteak jokatu, seguruenik bihar lan handia izango du Bernabeun beti batxeko taldeak asko estutzen duelako. Lehenengo beroketa ariketak ikusten ari gara eta kasu hausia izan daiteke momentu ona, lehen bideoa, prestatuta daukagun lehen bideoa ikusteko, izan ere aste hontan espedizio bat, Atletikeko espedizio bat, Jose Angel Iribar, klubeko ikurra buru duela Glasgown egon delako, eta One Club Man saria banatu dute, aurten klub zurigorriak Billy McNeely eman dio sari hori, Glasgowko Celticeko kapitain historikoa, 822 partida jokatu zituen elastiko bakarrarekin 18 denboralditan banatuta, 9 liga irabazi zituen, Europako kopa bat ere bai, 1997an, eta gerora taldeko klubeko entrenatzaile ere izan zen, beraz ikur bat Celticen, eta aurten Matt Letizierrek abiarazitako bideari jarraituz, Paolo Maldini etorri zen ondoren, Sepp Maier gerora eta Carles Puyol izan zen ia saria eskuratu zuena, aurten esandakoa Billy McNeely eman diote sari hori klub zurigorrian, eta hauxe Atletikeko espedizioak Glasgowra egindako bidaia.
Hemen gara berriz ere Atletiken lansaioa jarraitzen astena bihar Bernabeon jokatuko du eta hortxe jokalariak ariketak egiten jarraitzen dute lehen ariketak talde giroan. Beñat Etxeberria ikusten dugu Iñaki Williamsen inguruan, Beñatek kolpe bat hartu zuen aste hasieran, baina ikusten duzuen moduan jokatzeko gertu dauka, ez dauka inolako babesik eta taldearekin ari da entrenatzen, beraz Igor Estarrak ere aukera handiak bihar jokatzeko eta benetan, partida polita beretzat azken jardunaldean benetan ondo jokatu zuelako Rayo Vallecanoren kontra, oraindik ere gogoan daukagu, nola bota zuen areaz kanpotik Langara benetan jaurtik eta bikaina eta esandakoa Igor Estarra taldeari laguntzeko gertu dago eta berdin gertatuko da Juri Bertxitxerekin ere, hau ere sorbaldan arazoak izan ostean osatu da eta taldeari laguntzeko gertu dago Zarauztarra, beraz, hortxe, bi jokalari kilikolo ibili diren bi jokalari taldea animatzeko eta laguntzeko gertu. Gorka Guruzeta ere hortxe ari gara ikusten, Bilbao Atletikekin azken jardunaldian gola sartu zuen eta garaipen eskuratzen lagundu zion Aritz Solabarrietaren taldeari eta Gaizka Garitanok nagusiekin entrenatzeko aukera eman dio. Ea Bernabeon zer gertatzen den aurten, esan dugu, amaloia denboraldi irabazi parik, baina iaz puntu bat eskuratu zuen. Iñaki Williamsek sartutako golari eskerre Atletikek eta aurten ere ez da aukera txarra krisian dagoen Real Madrid mendean hartzeko, baina argi izan da Zidanen taldea goi mailakoa dela eta oso gaitza izango dela Bernabeutik usta ekartzea, usta lortzea. Hortxe da, orain baloia alde batera utzi eta bestelako ariketak egiten ari dira futbolariak, bien bitartean atezainak ere hasi dira lanean, Aitor Iruren aginduetara, hiru atezainak ohikoa den legez, badakizue, atezainaren postua berezia dela oso eta hauek lan espezifikoa eskatzen dutela eta batzuk oinarekin nabarmentzen alegintzen diren bitartean eskuak eta bestelako gorputzaren atalak ere baliatu beharra dituztela atezainak neurketaren egunean maila emateko. Taldeko irudietara itzuli gara orain, berriz ere baloiarekin ariketak egiten, lehenengo ariketak Gaizka Garitanok zuzentzen dituen jokalariak, hortxe ikusten ditugu entrenatzaileen arteko lehen adierazpenak. Gaizka Garitano tentuz ari da jarraitzen bere taldea egiten ari den lana, ekarpena eman dion Gaizka Garitanok talde klub zurigorriari jetxierako postuetan hartu zuen taldea eta orain 7. postuan eta benetan lan bikainain azken bost partidetatik 4 irabazi ditu Atletikek eta Getafeko arantza kenduta gainerakoetan sekulako maila eman da gainera. Gero eta ariketa luzeagoak, gero eta distantzia luzeagoan ari dira paseak ematen zurigorriek, gero eta intentsitate handiagoarekin entrenatzen eta ez da astu behar partida bezpera dela eta partida bezperetan ere ez dutela aparteko lanik egiten arlo fisikoari dagokionez, biharko sasoi betean egotea komeni da eta intentsitate aldetik partida bezperako lansaioak ez dira oso gogorrak eta exigenteak izaten eta ez dakigu bihar egongo den ala ez taldean, baina argi daukaguna da joan dena astean, igandean hain zuzen ere 30 urte bete zituela Oskar De Marcosek, 30 urte bete zituen arabarrak, euritatik 10 klub zurigorrian pasa ditu, tarte horretan 382 partida jokatu ditu, eta sekulako maila eman du bai zelaiardian eta baita defentsan ere Oskar De Marcosek eta esandakoa 30 urte bete berritan, Raioren kontra hasierako 11koan ikusi genuen, garaipen eskaloratu zuen Atletikek, egun borobila izan zen beretzat eta klubak ere omenaldi txiki bat egin dio, berak sartu dituen gol batzuk pilatzen dituen bideoa berreskuratuz eta hauxe klubak Oskar De Marcosi, Guardiako futbolari bikainari egin dion omenalditxoa.
know that we would be miserable. And maybe I'm completely crazy, but so are you for loving me so long. But baby, if it were easy, you know that we would be miserable. And maybe I'm completely crazy, but so are you for loving me so long. And baby, if it were easy, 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 would it be no fun? Zorionak Oskar De Marcosi, zorionak Atletikeko kapitainetako bati, gogoratu Atletiken web horrian, Facebooken eta YouTubeen jarraitu dezakezuela emankizun hau. Recordar, podéis seguir los primeros minutos del Athletic, del entrenamiento del Athletic en la web del club, tanto en Facebook como en YouTube, y ahí vemos a los protagonistas, a los jugadores del Athletic calentando antes de coger los petos y realizar la última sesión de la semana antes de viajar a Madrid. Bihar jokatuko du Athleticek, gaur egingo du bidaia, arratsaldeko 5:00 abiatuko da talde zurigorriaren espedizioa Madrid alderra. Gogoratu, datorren aste barruan ere jardunaldia dagoela. Athleticek berriz Madrilen jokatuko du, baina kasu honetan Leganesen kontra, eta aste erabakigarria izan daiteke Atletikentzat zentzu horretan. Atezainak berriz ere ariketak egiten, hortxe ikusten ditu Remiro eta Remiroekin batera Iago Herririn eta Unai Simon, hirurak ere goi mailako atezainak, bi gazte eta beste eskarmentu gehiago duena, momentuz eskarmentu gehien duena ari da jokatzen, eta esandakoa batek jokatu edo besteak jokatu benetan maila ona ematen ari dira. Taldeko irudiak berriz ere rondo bat egiten, rondorren barruan Juri Bertxitxe, Beñat eta Balentziaga, baloiaren atzetik korre egitea egokitzen zaie. Orain kale egin du Inigo Kordobak, beraz orain ezker hegaleko Kastari tokatzen zaio baloiaren atzetik korre egitea, Nuñezekin eta Iturrasperekin batera. Inigo Martínez, Gerai eta Balentziaga berriz ere horre biribilgunaren erdian, humore honean talde zurigorriko jokalariak, benetan bolada honean ari direlako, gozatzen ari direlako aspalditxoan, eta egoera honetan gozatzea baino ez dagoelako, benetan ondo ari direlako ateratzen gauzak. Raúl García ikusi dugu hor, Gaizkaritan berak nabarmendu zuen bere ekarpena ligako azken partidan ikaragarri ari zaio ematen taldeari. Erdilari aurreratu Nafarrak gola egin zuen, baina beste hainbat arlotan ere nabarmendu zen, eta dudabarik gaur egun taldeko zutabe nagusietako bat da Raúl García Nafarra. Hortxe jarraitzen dute beroketa ariketak egiten, eta hoxe aprobetxatuko dugu, hurrengo bideoari paso emateko. Athletic futbol taldea delako, baina futbol talde izateaz gain Bizkaiko beste kirolariak ere gertutik jarraitzen ditu, eta zentzu horretan baten batek lorpen garrantzitsu bat egiten edo lortzen duenean saritu egiten du, eta zer hobeto Samamez erdira irten eta orezko sakea egitea. Baino gogoratu Daniel Elezkanok binakako txapela eskuratu zuela Bizkaia pilotalekuan Beñat Erresustarekin batera. Zaratamoko pilotari atletizale amorratua da, eta omenaldi bikaina eta ederra eskaini zion unkigarria klub zurigorriak, hau isek han bildu genituen irudiak.
Bueno, hauxe, Atletiken lansaioaren lehen zatia, guk agur esan beharko dugu orain, gogoratu bihar talde zurigorriak Real Madriden kontra jokatuko duela Santiago Bernabeun, arratsaldeko 4 eta laurdenetatik aurrera, espero daigun notizia honekin bueltatzea espedizio zurigorria Madrildik, eta gu bat atorren asteartean itzuliko gara, izan ere asteazkenean ligako partida dauka Atletika Leganesen kontra, eta previa hori kontatzera datorren asteartean itzuliko gara, bien bitartean ondo pasa opor egunak, eta badaikizue, haupa Atletik!